Bilera honetan Gipuzkoako Diputazioak lehenengo eskuko informazioa jaso du Josu Uribe Etxebarriaren familiaren eta lagunen aldetik, jakin izan dugu zein den bere egoera. Informazioa eman diegu ere zein gestio egin ditugun beste instituzio batzuen aurrean, bai Eusko Jaurlaritza eta bai Espainiar Gobernuaren aurrean. Gure demanda da inolako baldintzari gabe Josu Uribe Etxebarria askatzea berehala, etxera bialtzea legeak horrela agintzen duelako. Nik neuk ere bisita eskatu dut bertara gerturatzeko, ospitalera gerturatzeko, eta Josuren askatasunarekin batera gaixo dauden beste 13 presoen askatasuna ere exigitzen dugu momentu honetan.